Bueno, bideo txiki bat egingo dugu. E, ikasleren batek galdutu du, ez dala oso ondo aklaratzen gure berreskurapenerako proiektu honekin. Ideia ez dakit ondo ulertzen dena ez, da bazpare, egingo dugu bideo txiki bat, gauzadek pixera esplikatzeko, bale? Gogoratzen balin bazeate, hemen daukaguna da, karpeta hau, dago partekatuta zuekin, berreskurapena SZ, 2019-2020, eta daukagu karpeta bat VirtualBoxeko hiru direkin, OVA izena dute, OVA formatua daukate, eta gero daukagu baitare hemen berreskurapeneko enuntziatua, bai? Egin beharreko da, hiru makina virtual instalatu sisteman, vale? Eta hiru makina virtual horiek egin behar dira importatu, orduan, hemen daukat irikita VirtualBox, gogoratu, garrantzitsua dela VirtualBox izatea 6 bersioa, bestela ezingo ditulako kargatu, eta orduan, dauzkagu hiru makina hauek, Debian Server, bezeroa eta posta. Eskatzen dana da, hemengo, irudien esaten dan bezalaxe, agertzen bezalaxe, hemen daukagu Debian Server izango da makina bat bi sare txartelekin. Sare txartela egongo da makina ostalaria, hau da, makina onden sare berdinean, vale? Routerrera konektatuta dagoen sare berdinean, bakoitzaren kasuan izango dela ezberdina, eta konfiguratu beharko da eskuz hori ondo. Gero daukagu beste bat dala barne sarea, sare pribatu bat, gu konfiguratuko deguna, eta esan dizuet, zuek jartzeko 5.0 sarea bezala, bale? Horren, euki beharko du Debian Server honek bigarren sare txartel bat, sare honen barruan, sare interno bat, sare pribatu baten, eta postarako jarriko genuke makinak eta bezero bat, zeinak ez duen zer egin behar, baita ere beharko luke beste sare txartel bat, sare pribatu horretan, bale? Orduan horregatikan, hemen dauzkagun, hemen daukagu VirtualBox, Debian Server honek, bere ezarpenak biretzen baditugu, dauzka bi sare txartel. Bata dago zubi egokitzailea bezala, horrek esan nahi du, partekatzen ari dela sarea makina ostalariarekin, eta gero barneko sarea, una red interna, bai, zerbait pribatua. Eta guk bakiko dugu, baina zein da sare horren izena internet, eta internetera baldin badago konektatuta, da switch batera jarriko bagenu bezala, eta switch hori ez dago berez zerri konektatuta, baino bigarren makina hau ere dago internet sarera konektatuta. Orduan, bi makina horiek daude switch berdinera konektatuta, orduan daude sare berdinean. Vale, bai hau, eta baita ere Debian Server posta makina hau ere, aspaldiz begiratu, baina bai, ikusten zu hemen, barneko sarera dagoela konektatuta internet. Orduan, daukaguna da ja, konexioak berez, eginda dauzkagu, ez balin badaukazu horrela, aztertu eta ondo jarri, mesedez, eta baina ustez horrela konfiguratu nitula ja. Orduan, hemen daukagun konexio edo sistema hau ja egina dago. Gertatzen dena da, sare txartelak konfiguratu gabe daudela. Orduan, network interfaces, odana dalakuan, badakizuen, hola datu beharko lirateken, sare txartelen konfigurazioak, makina hauek ikus daitezen, bata beste, ikus daitezen elkar, bale? Orduan, hori azteko, gero horren ondoren zer egin beharko da? Ikusi beharko da, Debian Server honetan, Debian Server honetan, DHCP instalatzen baldin badegu eta Debian bezeroari ez baldin badiogu egiten sareko konfiguraziorikan, jasotzen dula sareko konfigurazioa honen DHCP-ek banatuta. Eta hori probatu egin beharko ez, Baita ere jarriko dugu routing zerbitzu bat hemen instalatuta ondo, makina hauek kanpora irten daitezen. Eta azkenian, behiratu beharko zenuketena, hau ja egin genuen lehenbiziko ebaluazioan, por supuesto, baina ikusi beharko zenuketena da, interneten ea nola lortzen den hau egitea. Vale? Ea nola instalatzen den DHCP Debianen egin gendula. Badago hor dokumentazio batzuk badaude, batzuk egindakoak. Ez balin badezu zerbait ulertzen, zuen kideek ez dut inolako arazorikan eukiko hori zuekin partekatzeko. Vale, ez dizuguna da esango, goitik bera nola egin. Baina konfigurazioak eta gauzak eta
nik usteet nahiko argi daudela. Espaldin bada hala ere, esaten nahi ganarekin ulertzen, bidali beste mezu bat eta saiatuko gera hau argitzen, baina bueno, azkenian nahi duguna da, makina honetan instalatzea DHCP eta konfiguratzea. Orduan makina bezer honek jasoko du DHCP zerbitzaritikan sareko konfigurazioa. Debian server posta horretan DHCP ez da erabiliko eta gainera ingo duna instalatu Zimbra eta DNS. DNS zerbitzu hemen instalatzen duzue. Eta baita ere, Debian server horrek behar du routing lana. Hau da, nola makina hau eta makina hau egongo diran konektatuta beste makina honi, saretikan irteteko, hau da dena barne sarea, ezta? Barne saretikan irteteko gateway edo irteera izango da makina hau. Makina hau dalako kapaza sare hontatikan, barne saretikan, kanpo sarera juteko. Orduan, routing zerbitzu bat ere jarri beharra dago. Vale? Hori konfiguratu beharra dago. Hori ere egintzan lehenbiziko balazioan, baina bueno, gauza hauek guztik nahi ditugu errepasatzea berreskurapen honetan, eta aparte, posta zerbitzua ondo instalatzea eta horrekin proba batzuk egitea. Ados? Bueno, pues nik uste honekin zerbait argitu degula, eta zalantza balin badaude oraindikan ere, pues galdetu lasai eta esplikatzen saiatuko gea. Baina gauza zehatzekin eta baita ere jakin, azkenien ointxe bertan, gauden bezala gainera, buskarse la bida pixkat, bai? Saiatu behar gehala, tutorialak begiratzen, baina baita ere jakin behar da bilatzen. Jakin behar da zer nahi degun. Ez palin badakizue zer nahi dezuen, ez palin badakizue argi helburua galdetu. Vale? Baina lortu beharko genukena da, posta zerbitzari bat hemen funtzionatzen ari dana, DNS zerbitzari bat funtzionatzen ari dana, honen DNS zerbitzaria izango da hau, Debian bezerarena izango da beste Debian server posta honen makina honetan dagoen DNS zerbitzaria izango zake honen DNS zerbitzaria. Eukiko genuke baita ere Zimbra bat funtzionatzen eta ordun konektatu ahalko lirateke makinak web orrialde batetara eta ikusi ea funtzionatzen duten bialtzen ditu mezuk, aunque sea internamente bakarrik. Routing eta DHCP hemen instalatu daude, eta honekin daukagu 70% baino gehiago berreskurapen honetan. Gero nahiko genizkizueke galdera batzuk egin kanpo atzipenari buruzkoak, eta horretarako beste lanketa txiki bat bialiko genuke ondoren. Ados, baino lehenbizi hau osatzea eta funtzionatu araztea da derrigorrezko atal bat. Ados? Bueno, besterik gabe, gero arte.